Lea ibilbidia, GR38 Ardauen eta Arrainen ibilbidia balizuan ipintzeko proiektu aurkeztu da Fitur nazioarteko turismo azokan. Covidaren intzidentzia bajatu badabe, oraindik datuak larriak dira. Kaleko argiteria eraginkorraua eitzen jarraitzeko lanak egingo dira. Usotegi parkian, txakurrakin egoteko gunia zabaldu da. Astebururako giro hotza eta egonkorra. Aste honetan, Fitur nazioarteko turismo azokia ospatzen da Madrilen. Bertan, munduko herrialde nagusiak euren baliabide turistikoak ezagutzera moten dabez, eta horien artean, Lekitxo eta Lea Ibarrako herrien inguruan kokatzen dan Lea ibilbidia aurkeztu da. GR38 Ardauen eta Arrainen ibilbidien partedan baliabide turistikonen garrantziz azpimarratu da. Itsasua, landa eremua, naturia, kirola edota gastronomisa topa aldoguz bertan. Durante los próximos 2 años nuestra apuesta va a ser este sendero en nuestra parte, en nuestros 22 kilómetros, pero sin olvidar la integridad o el sendero en su totalidad. Un sendero bastante sencillo para hacerlo en bicicleta, también a pie, también en familia, con niños pequeños, que tiene, varias virtudes. Lekitxo eta Lea Ibarrako udalerriak alegin handiza eitzen dagoz 23 kilometroko luzeria daukon Lea ibilbidiaren ondare natural eta kulturaleko baliabideak indartzeko. Horren erakusle, Next Generation funtsen barruan, proiektu honek 2 milioi euroko laguntzia jaso dau hurrengo urtietan egingo dira zen lanetarako. Bestalde, Fiturren, herriko ostatuak euren bezeruari Lekitxoko baliabide nagusiak erakusten emoteko espota aurkeztu da. Iragarki honeri esker, Lekitxo eta inguruko ostatuak informazio edo promozio tresna moduan erabiltzeko aukeri eukiko dabe. Eta noski, itsas tradizio ezagutzeko modurik onena Aldezarreko kaleetatik ibiltzea da, eta baita Santa Katalinako farora etorri eta bere interpretazio zentroa ezagutzea. Arrazoi asko daude Lekeitiora etortzeko eta bisitari bakoitzak bereak ditu. Zatoz eta aurkitu zurea. Covidaren positibo kopuruak zeharo egin dau gora azken hilabete eta ardizan, eta pandemia osoko zenbaki altuenak itxi gaitzuz. Azkan astietan, baina, gitxinaka intzidentzia bera egiten dagola emoten dau. Halan dabe, 6. olatu honen amaieria urrun dago. Oraindik be, positibo kopuru altuekin jarraitzen dugu, eta ezinbestekoa da segurtasun neurri guztizak hartzia. Era berian, gogoratu, positibo emon edo sintomak euki eskero isolatu egin behar garila. Sintoma ohikuenak honako honek dira. Sukarra, estula, samakomina, aire faltien sentsazioa edo usaimena galtzia bestiak beste. Jarraitu biharreko protokolo osoa Osakidetzaren webgunean aurkituko dozue. Zaindu gaitezen etorkizunean barriz be alkarregaz egoteko. Azkan urtietan, Lekitxoko hainbat kalietako argitaritza barriztu da. Sistema honeri esker, energiza modu eraginkorrauan erabili alda eta kostuak gitxitziaz gain ingurugirua zaintzeko aukeria emoten dau. Aldezarreko kaliak, saninazio eta Aldamiz Etxebarriako zati baten argi sistemi aldatu eta gero, azken auzo honetako 2. fasia egingo da aste honetan. Amaitzutakoan, plaza merkauen inguruko kalietako argiteria barriztia izango da helburua. Bestalde, udal eraikinetan kontsumitzen dan energizaren eraginkortasuna neurtzeko eta bihar dira zen neurri zuzentzaileak hartzeko 2 auditoria energetiko egingo dira. Alde batetik, kirol eraikinari dagokizona eta bestetik, eraikin soziokulturalari bideratutakoa. Horrek ezarriko dau, hurrengo urtietan, eraikin honetan egin biharreko inbertsioiak. Amaitzeko, udaltzainguaren kotxe txikinak kendu egingo dugu eta ordezko kotxia elektrikoa izango da. Laster ikusiko dugu Lekitxoko kalietan. Lekitxoko usotegi parkiari bizizemon eta erabilera desberdinak eskaintzeko helburuagaz,
Txakurrakin egoteko guni egokitzu da. Parkien eskumako lursailean txakurrak egoteko aukeria emoten da, beti be jaubiakin badagoz. Hain zuzen, honen arduria izango da animalizen kakak batzia. Kontuan euki bihar da, baitxabe, usotegin hortua be badagola, eta ezinbestekoa dala lursail bakotzen eremuak errespetatia, eta bakotsari dagokizon erabileria emotia elkarbizitzia bermatzeko. Bestalde, parkiaren azpizan dagon itxurjari plaka bat ipiniko zako, itxurzen izena, estilua eta arkitektuaren izena gogoratzeko. Honegaz, usotegizaren parkia osatzen doia herritxar guztizentzako gunia bihurtuta. Somos la primera agencia de inteligencia independiente del mundo. Refinados, pero brutales. Civilizados, pero despiadados. The Kingsman, la primera misión. Tiranoek eta historiako kriminalik gaiztoenek osatutako talde bat milioika pertsona hilko dituen gerra bat pizteko elkartzen denean, gizon batek erlojupean borrokatu beharko du haiek geldiarazteko. Voy a disfrutar matándolo. Ya veremos. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Gaur, giro hotza eduki dugu eta fronte ahul batek euri pixka batek harri gaitzu. Arratzaldiak aurrera eginala freskatzera egin dau. Bizar, temperaturia gehiago bajatuko da eta beruenak nekez helduko dira 8-9 gradu Celsiusera. Zeruan, hodei ugari eukiko doguz eta goitsian goiz euri apur bat egin aldau. Edur mailia 500 metroren bueltan egongo da. Arratzaldian ostartiak zabaldu aldira. Zapatuan, zeruan, eguzkiza eta hodeizen tarte batzuk topako doguz. Temperatura maksimuak apur bat igoko badira be, ez da be 10 graduren langa gainditzuko. Temperatura minimuak barriz bajatu egingo dira. Domekan antzeko giruagaz jarraituko dugu. Zeruan, hodei batzuk eguzkizagaz tartekatuko dira. Temperatura maksimuak 10 gradutik bera ibiliko dira eta minimuak 0 azpitzik geratu aldira. Hurrengo astean, temperaturak gora egingo da apur bat, baina landabe giro hotza eta egonkorra mantenduko da. Miren Mentxakak bialdutako argazki eder honekin bagoiaz. Asteburu hotza, baina behintzat egonkorra. Aldo zuen neurrizan, asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.